Zeuk txalo bat, zeuk. Neu. Arratzaldeon, batu gara mene milioiko ermintxan 2017ko urriak beratzi gaur. Batu gara Goikola Kultura Elkartik Josemari Zabalaz, bertoko ermintxako eta kanpai deixen ingurun bizkate kontetako bedorreak izena. Arratzaldeon, Josemari. Bai, zeuri be. Zure deixen irantzutearen. Galderak inazingoa bat, eta lehenengo bertxuko kanpai jasoten gabizen lez, kanpai edo kanpantorako kanpai aipatu gau. Bai. Eta galdetuko neukizu, ia zeu noz hasi zinen edo noski zabiltzen ermintxa honetako kanpai joten. Ez dakit, neupe fijo esenek esan, ze gu hemen milioko jaixek organizetan hasi gineni, hori izala oin dela oin dela 50 urte hasi ginen gu jaixek hemen organizetan. Orduan joko zin kanpai egin. Bai, kanpai beti joda hemen. Batzuten neu, da beste batzuten Mariordomu, baina generalin hori jai zera joten ikizin abanin, ia neuke joten aban urtaskun. Neuke jotet hori zeroi, jaixen bezperan da jaie egun inde. Baina ostotzi Mariordomu joten dugu. Igez be Mariordomu joan, eta bera joko gala eta bera joan. Eta zein gandik ikesin duzen zeuk honek kanpai joten? Batematek erakutsitzun edo? Ez, nik neuk ikesin aban, neure bostetik Hase haintxe dau neure burun hase zertu zen da, neuke. Belartxik entzun eta... Bai, neuk egizien aban zosten niri inok erakutzi. Eta hor... Lehena inaz Berton egon zinek, bizitzen zinek, are bai jote ben, edarto Mari difuntik jote ban, Mari Ermitxe esate gontzan ondarrun bizitzen, azkeni, hil zena. Eta are bai jote ban, edarto hori bizi gaina jote ban. Hemen albun, esan dugun ermintxan albun etxe bat egun, ezta? Bai. Hemen bizimudu egun lehen. Bizimudu egun. Bizizin, ezta? Bai, da arek bizizin. Andra gizonak iru zemalabaz. Florentina, Inazio, da Mari. Zemalabak. Inozu, Andres ala artistik kanpai joten, emakumi? Bai, Mari, gaztena. Eta zeitz izan artisti edo zez? Berez, hori ez da, horrez da, berezku izen bide horrek, berez joten dugu. Berez hasi bide joten hor. Da joaz ikezi. Aparteko esku dukela berak... Bai, hori izan jot. Aparteko esku dugun erek joteko. Da Inazio, bai, ondio bizide, Markinen bizide, da HP bastant ondo joteban. Baina ere peino, beran arrebiko joteban. Eta zek badakizu, gogunduko zu, ze doinu edo zek dei jote ben? Deixe ordu letxakon horrek eusi horri importantzi egin moten. On betxakon moten horrek eusi horri importantzi, baina doinu neuk hartu nagoan ase doinu dau joti eta Hori izango litake jai edo, ezta? Jaizetan jote? Bai, jaizetan. Jotzan, ostotzinez. Ostotzine berdizen amabixo jotez zuen eurek, hemen bizitzin arte, Eberdizen amabixo gotez zuen, bertxo gotez zueni, gero hamen begotezi. Da gero, arek, ondarroak untzinin bizitzen eta ia danak galdu zen. Inazio gatu zen, oin Markinen bizidenak gatu zen hemen, da bera peleketxor aldeban, lehenengo, eta gero Markinean juzen bizitzeta. Gero Markinen, gero ia orduntxe galdu zen hamengo kanpai eta hamengo etxit danak. Da Inazio, oin bizidana, ondarrun bizidana, hori alarguntea, da hoxe, egon zen namen aportxo baten, da horrek gaitxe eta hartute ondarroak guzen hori. Da ondarroak guzen nien, hau ia abandonatu gatu zen, da arek ondarroak junte beste leketxorak guzen nien, semi Inazio leketxorak guzen nien, hau etxeo abandonatu gatu zen, da ordu nahi ben bota. Bota eta bete, horre lehena, horre kotxi deulekun, zuluzen behera korti honegaz pixen neban. Behien, etxik euken.
eta etxik gani egun. Baina zaharra zan, hauen txineko etxi, beste baserri asko modun zaharra, da... Gero pentsauen auzotarrak edo danaraku, pentsauen hemen zelaitxu bat ipintxit, ermita. Bai, eurek etxipota benin, eurek egin, hau ez erau. Behin etxie eingo bela eta baiuren ternu dela, eta gatu zen, da jenti ordune lehenengo zitonza, baina gero hone urte asko da hori bota bela, eta ia bertorako ermintxiantzako plazu heli, hau egin da. Ermintxiantzako gatu ordun. Ez dabe sartzen da, ez arbolak ez eta ez dabe txikizetan da. Kanpai eta bueltau azpixkat, zeuge zemat doinu edo zemat dei jote dozu hemen, jaizetakutik aparte? Jaizetakutik aparte, nik ez dut behin baten edo bitxen edo hilkanpai jotana, baina besteik ez dut nik hoizu bai, jaizetaku urte asko jot. Baina besteik. Ara maitxeku ez dozu jo? Ara maitxeku inoz jot. Ara maitxeku. Da hori zemat doinu dugu ez horrek? Zemat toke? Horrek armaitxeku dela pentsetu 6, ahaztu behin dena nagoin, baina 6 dela pentsetu, 6 kanpa. 6 kanpa, deskantzau? 6 kanpa bakarrik. Eta... Egunen, noz joten da hori? Hori ilun nabarrin, ilun nabarrin joten da, armaitxeku. Ilun horreko, ez da sortzi txarri segultan? Bueno, oin hori joten da, baina gu gaztik ginen ilun nabarrin. Oin orduaz joten da. Berritxunde, orduaz egoten da sortzire, bere sortxerze. Baina lehena ilun nabarrin joten zen hori. Nahi udan, nahi negun. Iluntzin, pixkat iluntze banei orduntxe jote ban, ermitxainuk. Egunero? Egunero jote ban, arek. Saso baten egunero, gu gazte ginenin egunero jote ban. Bai amabitxepo bai berdizen, eta zera bai. Aremaitxeku bai, jote ban. Eta egun sentitxeko hori albaku desatako na jote ban? Hori ez dut ez eutunik, ame joten. Hori ez dut pentsetan. Hori ez dut ez eutu joten. Ama abisek eta aremaitxeku bai. Hori urtaskun edo urte batzuten bai bitzet. Eta beste kanpai deixi jotozune, jai, hori alegri dana. Horrei zelan da hori, espego zionke pixka zema toke edo zelako doinu den? Bat doinu, hori ez daik nik zelan esplikauko zuten. Hori neuke ikesi edo neure zera hoxe, neuke hartu nagoen, hoxe jai joti eta alantxek. Nik zeuri entzun edo, zeuri ikusitxe behin baino gehiago, hemen neuke bertoko usotarren azelako, eitzen dozuz, 3 toke. Bai. Eta gero jute zara bat eta 2 segidan emoten. Bai, dau. Bat eta 2 segidan. Dau. Bai, eta jute zara hori. Jai. Ez? 5 minitxun, bat eta 2 segidan, eta gero amaitzeko beste 3... Bueno, hori 3 jotetxuaz, neuke ase amaitzeko zera motearren. Bai. Jotetxuaz, ostantzin ez dugu horrek. Eta bai amaitzeko 3 bat zeitzen dozu. Bai, 3 ez bebai, 6 ez bebai, inoz egin 6 jota bebai, inoz. Segun. Neuke zemate joteko zera kapertxu heltzeaten. Baina horrek ez dugu aurretik eta atzetik zemate kanpa jo, hori ez dugu horrek. Zek badakizu hau kanpa jau nosku den edo nosi pinitxeku den? Hoi, ite idei bez, hau gure historiala baina urtiku dugu kanpa jau. Horre ginen atzor gora igon data, horrek bertoko santu edo patronu, San Antolinde, baina horrek kanpaiek San Bizenti dino. San Bizenti dala pentsetu dizen bezarra eta nik entzunde gure zueke San Bizenti. Lehen hemen San Bizenti egunin de jai hartzen zen hemen, gu gazti ginenik. San Bizenti egunera enerun zeten dala pentsatu, ala febrerun. San Bizenti hotzan eguaren bihotza? Bai. Eneruan otamaikie, izango da. Eneruan azkena, ala febreruan azkena nebu ez da joize noiz izaten den. Hortxe izaten da bai. Negun da izaten da. Gu gazti ginenik, bezi mote ben orduan. Da hau kofradako jente modu dana tortezan bez eta San Bizenti egun zer ondu izaten zen hemen. Orduan,
Hemen zenbat jaiot esan ba? Alde batetik lehena San Bizenti. Jairitxe Asentzio eta San Antolino otezi. Baina mesak emote zinen ben, San Bizenti, San Antolin, Asentzio, da horrek beti emote zin. Hemen dauzen santuen izenak dine egunetan, tarantan emote zinen ben lehena mesak. Hiru mesak itxien ez urteko orduan? Ba, geisha, laue bai. Laue, emote zin. Eta zelan da hori santo bat baino geisha eoteko... Nik eus... Zan nausix eta bestik esan daigune... Santolin, hemen beti Santolin, baina Santolin baino zaharre hori San Bizenti da hor. Da, ez da, San Bizenti bazan zaharre hori... Nego ez da, nik hori entzun egin dena, baina gaur espliketako ez nek izan. Bueno, baina gaur egon mitze San Antolin daukau. Bai, hori bai. Beran izenin egiten di eta... Bai, hori jaixek egiten dilego San Antolin hartzen da, hemen zera. Baina ostontzin izen bertoko zera San Bizenti egune... Gero, honek, ermintzi honek, hor duke, noskuden eta ipinintzi duke, horre diputazioek ipinintzi duke kartel bat. Amazazpi, amazigarren mendeku dala dino, bedorrek? Izenengo da hori. Dino, hor berritxun eta herrixen esaten dabe, lehenengo parrokixe berritxuku hausiz ezala. Bertako elixi baino... Bai, bertako elixi baino, hori gu gaztik... Harinak udala. Gaztik ginen izarri entzuen duen, hausi dela hemen ingurun. Hausi eta zierrotza. Ez daitxe zierrotza baino zaharraue berau estan gaina. Hausi eta zierrotza zaharrenak hemen elixak deuzela, gu gaztik ginen boiz entzuten duen, hori zarri entzuten duen. Eta hori zelan da, base, hauek, nahi zutezan goixen da herritxik gora gatzen da, eta ziarrotza be herritxik gora gatzen da. Eta... Baina lehena, bierba da honek egin zinin horrek herritxok, gaur besteko zerik ez eben egu. Esan lehik ordune, lehenengo jentik goixen bizizala eta gero bajatu zela behera. Ez da, hori un. Herrixe esan da igun ba lehenengo, mendixen bizizala jentik eta gero batu zile behien danak. Ba, igul hori be, igul. Ze honek ermintxetako zerok, horrek herrixetako elixo baino batzuk zaharra guti bintzat. Bai, baina fetxa bintzete hori izaten dabe. Bai, hori gu gazte ginen imetzute gendun. Hemen inguruko egalixe zaharren hausi dela. Hausi eta besti hori zera, zegu izazune zierrotza. Zierrotza. Ziarrotza? Zerin. Zerin. Ziorta Bolibarren? Hoizi, Bolibarren. Ziorta Bolibarren, bai. Ba, Bolibarren zera egunde? Kolegiati demen lekun. Bai, hori. Haixek eta itzen dian, eza egon zekule? Andramarixek itzen dian. Bai, hori, Andramarixek itzen di bai. Hori jai onduzio itzen dian, lehena itzen dize, baina, hori jai onduzio itzen di. Eta lehena itzanan be, gau izen dagaz, umi gazti gau zeni, prosino itzanan itzela. Prosino ie. Santu eruten egin denan. Abai? Bai, santu, joain tozel eta difuntute bizok. Eta, zei? Da, hane itxezan santu gelizan hartu, eta jutezan hane behera, eta hane koroitaz. Koroitaz. Eta, iru koro dozile pensot, da oin ez da iru deuzan, ala bi deuzan. Horre koroi zea dirazten dabe, edo zerdi. Adek, zainik, zelan, zerri zengo zine, lehena, santu haintxe remotak guen buelti, Atzen azpitzen pasau, santuk eta gero atza Elisa edute zin. Joan zeleta dipuntute bizok indegaz guan santu eruten be. Eta hori nozitzen duten, bertako eguni edo azte santuten? Bertako eguni itzen hori. Bertako eguni itzen. Bueno, da bertora bueltute pixkat. Hemen hau ermintzi, mantenitzeko eta garrotxasunik eta itxeko eta kofradixi danon hartin ingo da besta edo zeintzu da kofradixan edo zenbat... Lehen hau hemen zerren bier bazan, zeretik fuera, Mario Ordonbutik fuera, kofradixek guztik itxean. Lehen, ez zer
obraik edo erretzaileik edo garbitxasunik edo aparteko egin behar bazan, kofrada guztizei abixet, nahi dabena edo aldabena tortezan, eta itxizan. Hemen. Duna ustutarra ez da kofradi xamakarrik edo kanpotarri badabil. Bez, kanpotarrik izta hemen. Hemen berritxun daz, hortxek zentraleku, Mari Carmen da, bueno, Marikontxi jamata lehen sekretarizu zaharra egun arte, are sartu zin, da gero Marikontxi, da hoxengu, beste egizto bertan berritxun dugunik eta goiketxe goi Matias. Bai, eta beste guzti hemen goiku. Bai, bestik hemen gu. Oin, lehena bazin, lehena baztalotzeko behon zin, eta baztalotzeko bai, eta nu gonzin gehiago, ahaneko behon zin, Martzel Torromutxu bai, andonek izepe bai, hiru andonek izepe behon zin, saso baten, patxi andonek eta andonek errotarri eta etxebarri, behon zin, baina are urte gitzen hon zin. Arek borro zin. Orduan horko kofradixan batek eukitzen dugu, gero urtin arduri ez da, eta zelan deitzen da hori? Hori figuri hori? Hori Santolingo batzarra itzen da ni. Oin etxako zemoten, oin gaztik eta bertoko zerak eukitzen dabe, baina Mari eukitzen liburue. Bertoko Ermintxako liburu, Mari Ordomuk eukitzen. Da atxe gehitxoan... Mari Ordomu de orduan arduri deukena Ermintxako garbi. Bai. Gero jaixetan abadia izateko eta... Bai, dana, horrek arduro, danak egitxe erzun. Urtin baten aldatzen guten da. Bai. Batzarrain? Urtin baten aldatzen. Batzarri zertzen zan. Eta lehena batzarra ametxe itxizan, berton Ermintxan itxizan. Bai. Ahor goixen. Honek bauk ez da, honek Ermintxi zer berezixe? Berezixe hoxe, batzarrak eta itxezin, eta gero hoxe maixo itxe daukez horrek bestek izteguzan modugu, edo esaten dabe bestek izteguzan modugu daukuzela, osotzen beste berezik honek ez da ipanik, holan esateko zeukileigen. Eta zer hor lehena batzarrak eta emotezin da, aparte aurretik eskolei edo zer esan egon? Hemen hori esate ben, eskoli partikularra mote bela, hemen, baina hori gure zuen denporan. Gure haitxeta amata gazti zin denporan. Zate ben, ametxe mote bela zera eskolie. Baina denpora gitzi izango zen, hori segurua. Bihortu zen, batzarleku. Osoko batzarleku. Bai, ez orduan be, osoko batzarre ametxe ingo zin. Segurua. Eta zeu, askotan egon zahor batzarrein, hor barruen? Hemen barruen ez ni, ez. Gu gaztik izan lehena torten batzarra. Oin ba edo zein tortena, baina lehena gaztik izan torten, lehena gurezuko tortezin batzarra. En generalin batzarra. Da gu gaztik, gero bai, inoz batzarra egun ezala eta inoz hemen juergi gotezan ba. Orduan denporetan, da, inoz etorri ginen ona. Baina ordu goia etxa erretire guitzen zazoi, gabin goxaldi. Ona, lehena oiko mugun izan erretietan jentitxe. Lehena egon egizan jentie batzarra zan, da ba egon. Janda eran, da makilau herri jan, da ardauran, da... Orduan bate gimiko, ama orduan bierra? Ba, bertogu gitxeben. Bertogu gitxeben orduan. Honek ermintxeinuk berak emotean makilau eta ardaue. Orduan zeuen, oinko modun jinkazik eta kubalibrek eta olakoik, orduan ardaue. Eta bertu nahi izan jaixe orduan? Bai, jaixe hemen ez zan egin. Hemen egin batzarra. Da jaixe egin han behien beti. Eta nik ez dut ezautu, baina inoz entzun utzen, nik hori gure zuei entzun utzen, inoz hiru erremerixe behon zilor, inoz. Batera? Ba, hiru soño jotale. Han milioiko txondun bat, goixen, da bestie han irimintzeko partien, da bestie eskoletxean kontra. Orduan triangulo bat osatzen, nola? Bai, oin ba hori plazioi be asko galdute da bairuz lan daguna zatizia atrapeute.
Bueno, Baina lehena libre izan hori da noi, eta libre izan ibagizu zaila handi zeue. bai, bueno, baina bintzeten arregletega... Bai, oin ba, aldamagun arrela bier. Da romerixak no sortzezin. Erromerizakor, hor santolinetan da asentzuten. Egotezen erromerizie. Bizkata sentzi zuen... Baina, izetez, santoline bertoko principala santoline izetezan. Baina nik entzun dugu etxin eta asentzizio jaian duzi izetez alamen. Bai, asentzio, gero, torzen asentzio jaize lehenengotan santoline itzezan hemen handu zeu, baina gero asentzio unin, hori izaten da, asentzio, Hori izango da, kriston jasokundi edo... juniun zieten ala pentsetan. Junixun, bai, junixun erdi alda edo, ezta? Bai, hortxe zieten ala pentsetan, da bestuze fijo esango, baina hortxe. Aztu behinera, ni baino horrek, nos gure gaztean pan, bai, gounu bitxegen duzen erremeiak uteko, baina oin ez da, olakoik. Eta, zeinek organizatez itxun ba horrek jaixo? Bertone, hauzokut zarrak izan? Bertogu. Ba, bueno, hemen gu gaztik ginen irimitxek egitxe bane tabernie. Da gero irimitxek egitxe bane, ba, gure tiok eta hor ni bizina zen lekun bizizinek. Da, etxek altzete ben taberni horra bai, onabe bai, ermitxa bai, mezestati urten dagoen hemen be mostra hori zen. Baina ez, oingo modun, zerbezik, jinkaz eta kubali hori jolagoik ez. Orduan ardau eta limuna diotzen. Da galletak, beste egizu ez. Genti zoratzen, genti posik. Oye, orduan ez egun beste egita. Beste egiztegu nine, cuando no hay más contigo tomas lehenako esakera zarra. Bueno, da esan duzu, bizkat holan zoz ezberdin deukela, boixe batzarleku edo, da gero bedorrek deuken mailu, ezta? Bedorrek... Bai, hori maizoie, lehena esate bene, historialeko olako mairik, hemen ingurun dauzen ermintxatan ez daula, da, berretxeko Salvador da, inoze federazioku betordi hori ikusta. Federaziotik inoz tordi hori ikusta. Zer da, pieza batek dude edo zer? Pieza batek hori, da noi. Hazi puntu bat inde bezta, pieza bat. Da hori, horrek beta zagartzen bat urte eguzen. Gutxi gora bera badakizu. Ni neu idei bez. Zenbat urte eguzen horrek hori ez euro asko. Hau ermitxi hau, bihar bada, egin delaztara ingoen edo, zaipa. Bai. Joten da, osea, algune bertone... Bai, berton da, eta gero orduan be, hasiko zin batzarrak egiten da, batzarrak eitzi hasi zanin egingo zen hori segurua. Eta, bueno, amaitzen juteko, gero, berton eso ze pasauteko lan, pasadizoik edo anekdotek edo badukezu? Zelan... Pasauteko edo horre behar dizuna, nik baten esantu gehiu zitxula. Bai, hori neuk besteguete gogun ez zinekizu, ondo esplikau, baina santuk zelan ustu zituen, joan zel eta difuntuk ikusi zituen santuk eruten, amendik. Eta nok esan da eru zituen ez dakieu, baina giltzek milioin eskatu, lehena milioin otezin ba giltzek, amengo giltzek, da milioin eskatu giltzek, elizi ikusta atozela eta, da santuk hartu teru zituen. Da, joan zel eta difuntuk ikusi zituen, eta gero amego batzarrein egotezen jentik, eiban etorritxe batzarrein, da topoen bizile eta izaipa nik ez dutu bazin espazin hori entera uzini, eurik ekarri zuen santu gatza. Damotu jagoen itxudi. Bai, eurik ekarri zuen santu gatza. Lehen gomun etorri zinbueltan. Bueno, batzuk pixkat erropak eta estropiot etorri zin, baina bai. Atza, batek ekarri ban eskua purte, mendizik eskua purte ekarri ban batek. Oin bat purte egarrega. Barrun dago ezen dakoen horretxek di. Bai, horretxek. Zango zeuk hemen zeintzu dizen, zeintzuk santu dauzan San Antolinetik aparte. Lehen esan dozu bat, San Bizenti. Bai ba,
Eta beste bat da... Santoline Zarra eta Santoline Barrixe eta Zentzio. Beste egizta hor lau. Laudaz. Laudaz, bai. Eta hori zelan da, San Antolin Zarra eta San Antolin Barrixe, hori zelan da horre figura? Santoline hori ez da, gu baina urrutik egin hori, santu. Zahartu tegulako edo, ni ez da ipazelan egin hori. Ez da, gu baina hori zen izu esplikau. Zer gu baina urrutiko gauzido hori ja. Gertu. Bueno, bat eruneran be, besti hor gata. Bai, hori bai. Gertu, bueno, beste egizteko edo lan galdetzeko kanpaiei eta ermintxei buruz. Ez, hemen hortze santuk erun zituen, deure gatza akarri zituen. Eta gero horrek guarzo bilak eta parte mogakuen, da guarzo bilak eta ez zutu zituen, eurek akarri zituen santuk gatza eta horri hor da zoin. Ordun ezin urrin egu. Auzotarrako? Auzotarrak ez zin zingo, ez kanpoko jenti zen bat amat. Ze orduan leku askotan santuk eta horlako gauzak ostu edo, saldu edo, estimazio gutxuen orduan ba. Gauzizeko horrek, gauze zaharrak ez dago hainbeste estimazio, baina orduan gauze zaharrak batzen ibiltzezin ba, santuk eta horlako santuk ez dinepu behi, beste gauze asko zaharrak batzen ibiltzezin. Da, honepe ba, antiule haintzineko txuen dago ontsa zile eta ontsek eruzitxuen. Hemen da bertso bat idatitxe gero, itazinek ikunitzako errotuluen. Dino, Santi Antolin, txistu eta tambolin, gona barrenak aidean egun guztin, ez gogoratu biamonik San Antolin nekez etorri eta joan harin. Ordune, berorrepe urteteko gogueko bana. Ba, itxuri, Ba, nekez etorri joan harin, ba, hori, ude guzti nekez etorri xe, ba, egunen moztu itxende basko. Bai, bedorren esan aixe duko dut. Bai, horrek beharrek esaten dugu. Beste gauza bat epintzen da bena, irakurri ginoan lehen hasieran, baina bueno, 18. mendera arte gutxienez, San Bizenteri zagaratutako baseliza hau. Osea, nahi dago izan, ondo zabiz, lehena San Bizenti zala 18. mendera arte, gero izango San Antolin, berriatuko jatorrizko parroki elizatzat jo daiteke. Lehen esan dugune, lehenengo parrokisi berritxuku, gero izala. Bai, hori sarri entzu. Eta gero dino, erdi mendi maseleko bere kokapena kontutan izanik, dino, mendi erdi bideko hori, goizen barik erdi bideko kokapena kontutan izanik, eta bere ondoan kanposantu bat egotearen herri zinezkizuna aintzakotzat hartuta. Hori, zu basenkizun, hemen kanposantu eguenik albun? Entzun albun ero... Horrek esaten badau egon goztan segurua. Gero dino, bere inguruetan erdiaroko asentu bat izatea ditekeena da erdiaroko hemen ingurun zibilizazio bat edo egon gozala. Hori ezinek izan, hori ezinek izan. Dana juten da, bizkate beti lotute ba, ze hemen eta be urrandaz. Horre goiko lau eta... Bai. Erdiaroko zibilizazio baten bat, da hori kanposantu eta... Hau, kanposantu hemen izango zanik, ez nek izan dugu izan. Igul izango zan, ze lehena entzuti izetzan, Elixan enterretaz zuela, difuntu eta difuntak. Eta lehenengo parroki izen eran, ba, Igul Berton? Bai, Igul Berton. Baina nahu ez dut entzun hori sekule, Hemen eguenik hori asuntu hori. Historizi jasota debena dugu pixkat, Bai, hori izango da. Bai. Ba... Gero dino, San Antolineko festak iraila bian ospatzen dira, mesa eta elizinguru batekin. Eguna erromeria batekin bukatuz. Bertu hobek ospakizun hori erreferentzia egiten diote, lehen esan dugune bertu. Bai. Ba, horretxe, Jose Mari, gure ermintzian ingo. Eta... Bueno. Zego izpadaguzu besteik esateko, ba... Nik izan, akaso, akordo ingo batek erotxua beste zerbe, baina
De momento,